Kontuen ganberak Sodena Soziedade Publikoak Sunsundegi enpresari emaniko diru ekarpenak aztertu ditu, 59 milioi dira guztira. Hoietatik, 35, 2013an emanak, zor eta maileguak kitatu eta enpresa langileen esku uzteko. 2019an milioi eta erdi eman zion instalazioak hobetzeko, eta handik 2 urtera berriz 3,4 milioi pandemiaren ondorioei aurre egiteko. 2023an Sunsundegik hitzarmen bat sinatu zuen Volvorekin 2 autobus mota egiteko. Eta horretan laguntzeko, Sodenak 6 eta 3 milioiko 2 mailegu eman zizkion biak parlamentuan onartuak. Enpresak zituen produzio eta finantza arazoengatik ordea ezin izan zuen konpromisoa bete. Horrek desagertzera kondenatu zuen enpresa. Txostenak dioenez, Sodenak ahalegin handia egin du Sunsundegi salbatzeko. Enpresaren bilakaera ikusita, azken 2 maileguak ematea arrisku handiko erabakia zen. Kasu horretan, irizpide sozioekonomikoa gehiago hartu zen kontuan finantzarioa baino. Kontuen ganberak 2 gomendio ematen ditu. Batetik, horrelakoetan diru laguntza publikoak jasotzen dituzten enpresen akziodunek ere diru ekarpena egin dezatela. Bestetik, enpresei ematen zaien laguntza denboran mugatzea bakoitzaren bilakaera kontuan hartuz.